Altuna hirugarrena eta Martija Urrutiko Etxea eta Arangurenen aurka arituko dira Gernika-Lumoko Santanapen. Hain ezagun eta profesionalak diren pelotari hauek Santanapetik agertuko dira otsailaren 4ean, ostiral honetan gaueko 10etan. Sarrerak internet bidez erosi daitezke eta sekulako partida ikusteko aukera izango du herritarrak, hori seguru. Pelotaz gozatzeko giro ederra espero dela argi dago. Altuna hirugarrenak eta Martijak 7 partida irabazi dute 11tik. Hain zuzen ere, Altuna eta Martijak garaipena bilatuko dute semifinalera klasifikatzeko. Urrutiko Etxea eta Arangurenek berriz 4 partida irabazi dute 11tik eta irabaztera behartuta daude. Beraz, porrot bat eduki ostean, sailkatzerik gabe geratuko ziren bi hauek. Oizmendi material elekzioan egon da, eta Altuna zein Urrutiko Etxearen hitzak zeintzuk diren jakinarazi dute. Ona, txapelketa guztin ni behintzat gustoa bilatzen enez pelotakin eta aitzeki gabe. Gustoa eta, ostiralen berize partio bat ditu. Bueno, 6, binaka 3 eta 3 die bai, eta denak onak gureke bai. Eta enpresa bakoitzak jarri duen pelota, bereiz izan behar zentzien da gure zentzien, baina denak gustatu zaizkigu. Eta gurek aukeratu txok, bagenekigulako, beak normalen benak aukeratuko zituela. Partio oso berdin du, oso gorra ikustet, eta gutxina emateu frase oso beti izateuna dela, baina partio hautan iruditzen zait, opari gutxi egiteunak eta aurren gehien asmatzeunak, partio etxea emangula. Ona, iruditzen zait behin jokatu dauket, eta enez guatzen ez ginen oso guztu ditu, baina frontoian ganako sensazioak naiz ondo goatzen, eta gaur entrenatuko dugu pixkat eta ostiraleko presto. Sei pilotak ere egokiak ez partidua jokatzeko, igual gure piloten bat igual zer biziagoa da, baina nik uste nahiko antzekoa direla 6 pilotak ere, gero ikusi barko da partigunean. Berotzen direnean da, ia zela moldatzen gare. Azkenean egun bakoitza desberdina da, frontoia ere aldatzen da, bakoitzaren eguna ere. Eta eurek orduz geroztik oso ondo jokatze datoz, 6 partidutik nik uste dut azkenengo 5 irabazita datozela. Eta gu guztiz kontrakoa, azkenengo partidutan ez dugu irabazteri lortu, guretzako oso partidu garrantzitsua da. Eta naiz eta aurreko jardunaldian irabaztea lortu bikote honen kontra, nik uste dut partida guztiz desberdina izango dela. Azkenean galtzen denean, beti gehiago kostatzen da, aste barruko entrenamenduak ere desberdinak izaten dira. Ni pertsonalki gustora nabil, gozatzen ari naiz, gero eskutatik ondo nago eta asteko entrenamendutan ere ilusio askorekin. Oraindik gure eskuetan dago, 3 jardunaldi gelditzen dira, badakit oso saia daukagula, baina ezinezkoa ez eta saiatuko gara. Nik uste dut oso bikote indartsua eta konpletua osatze dutela, nik uste dut bai Jokin eta bai Julen oso ondo jokatzen ari zela. Julen atzean oso ondo eusten da pilotari ematen, esaten dizudan zela oso bikote konpletua eta saia aurre egiteko.